Kaixo. Hola. ¿Qué tal? Bueno, Montevideotik ari natzaizue, ekainaren 16 dugu momentu honetan, eta bideo hau egiten ari gera Montevideotik ekainaren 18an, dagoeneko hor 18a duzue, eguerdiko maiketan, argitaratzeko kasurik kasu lortuko bagenu konexioa bideratzea, bideo hau proiekturako erabiliko da, webgunean txertatzeko. Bueno, egokitu dudan aurkezpena gizarte berrikuntza lurralde gintza estrategikorako deitu diot, pixkat oso modu berezian, edo atzeko behatzi ate eta kanpoko ate bat. Orduan, nik egin nahi dudana oso modu laburrean, 15 minutuko kontua aurkezpen moduko bat aurkeztu gai dut. Da pixkat, bete berritzen proiektuaren baitan eskualdeko berrikuntza sozialean eragiteko prozesuan Luiar aholkularitzak burutu duen metodologiaren baitan, irakurketa bat edo ekarpen bat eskatu didate, eta alde horretatik, eskerrik asko Luiarri parte hartzea bideratzeagatik eta eskaintzeagatik. Zorionak egindako metodologia pilotogatik batipat Oiana Gartzia eta Aizpea Otaegiri. Eta hirugarrenik, Gipuzkoako Foru Aldundiari, Jon Peli Uriguen eta bere ekipo guztiari eta aldundiko arduradun politiko eta teknikoei, nolabait jarrai dezaiotela bide horri, gizarte berrikuntzaren bide horri. Aurkezpena 3 zatitan banatu dut, batipat hirugarrena da gakoa, baina pixka bat gizarte berrikuntza zertarako iruditzen garrantzitsua dela planteatzea. Lurraldegintzaaren hausnarketa txiki bat ere egin nahiko nuke, eta horrela pasatuko naiz lurraldegintza estrategikorako horretan zer uler nezaken, ez? Dekalogo bat aurkeztu nahi dizuet, 10 ate deitzen den dekalogo bat, eta horregatik 9 ate, kanpoko ate egongo dira eta kanpoko ate bat. Gizarte berrikuntza eta galdetzen dut, galdetu nahi dut zertarako. Eta nolabait, egin beharrean irakurketa oso, nolabait esango nuke, instituzionalista edo teknizista, uste dut honek esplikatzen duela zer esan nahi dudan, ez? Iruditzen zait, orain artean behintzat fedezko kontu bat edo hiritar onak izan gaitezkelako planteatu dela gizarte berrikuntza. Bestalde ere, beste irakurketa bat ere izan du, eta ekonomia lokala sustatzeko modu bat izan dela. Enpresa eta sareak bizi berritzeko modu bat ere, modu gisa ulertu genezakelako sustatu izan dela gizarte berrikuntza. Eta azkenik komunitatea eta bere balioak indartzeko balio izan duelako, ez? Kasu horretan hori kontuan izan da, eta gizarte berrikuntza horrela ulertzen duela kontuan izan da, nik uste lurraldegintzarekin txertatu beharrean gaudela, ez? Eta lurraldegintza esaten dudanean da, nik uste ulertu behar dugula gure lurraldea noski Gipuzkoa bera txikia da, batipat Bailara dela unitate geografiko, ekonomiko, naturala. Nik batzutan galdetzen dion ere buruari benetan sare lurralde gisa jokatzen dugu, nik uste bete berri proiektuak Bailara batean kokatzen dela, eta bertako proiektuak eta eragileak nolabait saretzen, ehuntzen, saiatzen eta lortzen ari dela, ez? Baina, ez dakiz puntutu nahi nion, Baiaratik Baiarako eta inkluso Gipuzkoako lurralde historikotik haratago bideratzen dugun sare lurralde gisa, ez? Bestalde iruditzen zaitere lurraldegintzak beren baitan izan duela irakurketa bat enpleguaren baitan, ongizatea ere bermatzeko, eta igual agian falta dana, eta hori ere osnartu nahiko nuke horren inguruan da kanpo proiekzioarena, ez? Alegia, gure lurraldea, nahiko lurralde konplexu eta anitza da. Euskal Herriko mapagintza guztian Gipuzkoak betetzen du erdigun hori, baina horregatik batzutan, eta hausnarketa hori hasieratik ere egin nahi nuen, ez?
batzutan iruditzen zait lurralde historikoak asko mugatzen gaituztela, ez? Alegia, lurraldegintza bai, baina igual mezua, eman nahi nuen mezua da, gure lurraldegintza estrategietan txertatu beharko genukela gizarte berrikuntza planteamendu estrategiko batetik, ez? Agian oso modu, ez dakit nola esan, partzialean ari gera gizarte berrikuntzaren paradigmarekin, eta nik uste lurraldegintza guztia zipristindu egin beharko lukela, ez? Orduan, esaten dudanean, lurraldegintza estrategikorako 10 ate zabaldu nahi ditut. Lehenengoa da, paradigma sozioekonomikoen bizikidetza. Iruditzen zait, nolabait esateko, gizarte berrikuntza batzutan norberak ulertzen du nahi duen bezala, eta nik banatzen ditut 3 paradigma egongo balira bezala, edo daudela. Lehiakortasunarena, lehiakortasun ekonomikoarena, razionalismo ekonomikotik abiatuta, posizionamendua eta bar, kohesio soziala, gizarte kohesioaren bigarren paradigma, eta 3. eraldaketa soziala edo gizarte eraldaketaren 3. planteamendu alternatibo hori, ez. Hau jartzen dut, horrek sortzen ditu askotan kontraesan asko, eta nik uste dut hemen batzutan badiru norbera lerratzen dela batekin zen bestearekin, ez. Eta hor ere gure lurraldean ere entzun izan ditugu, eredu talka dagoela, eta horrelako analisiak, ez. Nire baitan behintzat beste lurraldetara begiratuta iruditzen zait, norberak hartzen duela bere paradigma, bestearen ez oso gustukoa ez izan arren, baina 3 horiek daude, ez. Behintzat nire analisia, nire xumetasunetik hortikan abiatzen dut, ez. Lehiakortasuna ez dela bakarra, eta nik uste Euskal Herrian ere esan barra dago hori izan dela orain arte ulertu den paradigma, eta badaude beste bi, edala gizarte kohesiorena eta eraldaketa sozialarena. Kontraesan horiek beraz, nire ustez, gure ulermenaren baiten sartu beharko genituzke. Bigarrena, eta da nik uste dut hor, askotan akatsak eta sortzen dizkiguna, arazoak sortzen dizkiguna, eta da, 3 eskala territorialen, lurralde eskalen, ez dugu ondo koordinatzen, mikro, meso eta makroaren artean, ez? Eta nik uste dut hor badagoela proiektuak egiten dira, bete berri proiektuak izan liteke mikrotik mesora pasatzen dena, baina gero makrora, alegia politiketara, politika publikoetara pasatzea, nik uste ez dut esaten ez dugula lortzen, baina zaildu bezala egiten zaigu, ez? Pixkat pauso hori ematea, ez? Eta horregatik 3. puntua, ez? 3. atea, ez? Eta da, iruditzen zaitor gap edo utxune bat daukagula gizarte berrikuntzatik abiatzen dugunean, ez? Ez dugu salto ematen gizarte berrikuntza politika makroetan txertatzeko, eta diot, gizarte politiketan, ekonomia eta ogasun politiketan, teknologiaren politiketan, alegia, alor administratibo guztietako alorrean, ez? Ikutzen ditugu batzuk, baina ez dugu egiten gizarte berrikuntza departamentu guztiak zipristintzeko aina alegin, edo behintzat erakundeak agian ez ditugu prestatuak horretarako. Ez da ulertu kritika bat bezala, baizik eta ekarpen bat bezala. Iruditzen zait hau, nik uste politika publikoak erantzun behar diotela gizarte berrikuntzaren paradigmari leku askotan gertatzen ari den zailtasun bada, ez? Alde horretatik, 4. atea, ez? 4. atea lanabesak edo toolkit deitu diot, nolabait esateko. Eta lanabesak esaten dudanean da, eta bueno, hemengo esaldi horrek askotan iruditzen zait gizarte berrikuntza neurketa eta kuantitatibismoan ulertu eta praktikatzen ari gara. Nik uste metodologia honek adibidez baditu neurketaren zantzu garbiak, baina gero kualitatiboari eusten dio. Nik uste kualitatiboan askoz gehiago sakondu beharko genukela, berriro diot ekrapen gisa esaten dut, ez? Alde horretatik uste dut etnografia, analisi etnografikoak asko lagundu diezagukela proiektuen testingurua ondo azaltzen, ez? Maioa, Karakola eta Pospoloa, uste dut, Sarrainaindiaren duela gutxiko agerpenaren ondorioz entzun duenak uste dut ulertu dezakela esaten duen inguruan, ez? Alegia, kontzeptuak askotan ustu egiten ditula zentzuz, ez? Eta nik uste dut
exactamente gizarte berrikuntzari hori gertatzen zaiola askotan, ez? Horregatik egiten zaigu hain zaila azalpena egitea, horregatik iruditzen zai zentzuetara, kontzeptuetara berriro jo behar dugula, eta hor kualitatiboa ezinbestekoa dugu. Bosgarrena, eta hau da, agian metodologiari zuzenean egiten dioan ekarpen garbia, eta hau Oiana eta Izperekin komentatu izan dugu, ez? Eta da, agertzen diren nolabaiteko irizpideak batzutan norbaitek ideologikotzat jo litzazken nik nahiago erabili faktore valoratibo gisa, eta iruditzen zait hori irikita utzi beharko litzatekeela, ez? Alegia, bosgarren puntu hau lehenengo puntuarekin zerikusia dauka, alegia lehiakortasuna paradigma gisa ulertzen duenak, gizarte berrikuntza bera, agian beste faktore valoratibo batzuk jarriko ditu, ez? Eta adibidez gizarte eraldaketa abian hartzen duenak, beste batzuk hartuko ditu, ez? Orduan alde horretatik, iruditzen zait, eztabaidagarri egingo nituzkela faktore valoratibo guzti horiek, ez? Seigarrena da, alde horretatik, eta faktore valoratiboak eztabaidagai direlako beterri proiektuaren baitan eragile asko aritu zerate, oso estilo eta perfil ezberdinekoak. Nik uste dut alde horretatik lortu beharko genukela eragileak publikoak, pribatuak eta akademia, eta hor esango dut triple helix edo hori nire gutxienez ez zait egokia iruditzen gizarte berrikuntza ulertzeko, zeren bi stakeholder oso garrantzitsu kanpoan uzten ditugu, eta da gizarte mugimenduak, gizarte zibila eta ekintzaile eta aktivismo soziala, ez? Orduan alde horretatik iruditzen zait stakeholderrak oro har prozesuetan txertatzea bost horiek, berriro diot, publikoa eta pribatua, baina ez horiek bakarrik, hori izan da, lehiakortasunaren paradigman bakarrik nolabait hor kateatuta ibili gerana, baina gizarte zibila ere hor dago, akademia dago, eta ekintzaile eta aktivismoa ere dago, ez? Orduan alde horretatik uste dut oso importantea da gizarte berrikuntzak nolabait adostasun, desadostasun horiek bideratzea eragile guztia gonbidatuz nolabaiteko dinamiketara, ez? Alde horretatik dio dana, ez? Operatiba hibrido batzuk uste dut egokia dela. Nik uste dut beterri proiektuan behintzat ikusi duana eta gustatuko litzateke bideo hau gelditzea webgunean, baino eta parte hartze zuzena izatea zuekin Skypeen bidez entzuteko proiektua berak, baino kanpotikan jaso duan informazioarekin gutxienez iruditzen zait operatibo hibrido horiek bermatu beharko luketena bost stakeholder hauen parte hartzea, ez? Zortzigarrena, gizarte berrikuntzaren paradigmak nik uste datorrena hau izango dela, ez? Alegia, planteamendu ireki bat eta digitala, ez? Open Digital Innovation, Social Innovation deitzen dena eta aplikatzen ari dena, alegia, datuen iraultza eta olarketa horrek nolabait aldatu egingo du ere gure gizarte berrikuntza aplikatu eta ulertzeko moduak, ez? Hau diot, puntu uste garrantzitsua izan daitekela naiz eta agian beterriko proiektuan ez digun garrantzirik eman, agian ez delako prozedentea izan, ez? Eta behatzigarren puntua, alegia, azken atzeko atea ulertzeko, eraginak uste bai neurtzea importantea da, eta eragina ekonomikoa, soziala, komunitarioa eta inguru girokoa, ez? Gizarte berrikuntzan ikuste hor neurketa bai inpaktoan edo eraginan uste garrantzitsua dela egitea, ez? Eta azkenik, eta hau da azken atea, eta horretu diot kanpoko atea, eta ez da atzeko atea, ez? Nik uste hor nazioartearekin, adibidez Gipuzkoa hemen dago, batzutan ikuste dut ondo legokela beterriko proiektuak beste beterri eta Gipuzkoako gizarte berrikuntzak konparaketan, alderaketan, ikasketa prozesu lineal batean ulertzea, ez? Eta alde horretatik iruditzen zait, hau oso mapa globala da, nire entxe bertan hemen nago, esan duena da, badagula honik uste dut gizarte berrikuntza pasatu dituela fase batzuk, gauz asko egin ditugu, baino iruditzen zait nazioarteak kanpoko ate hori, behatzi ate horiek irikita utzita eta lantzea iruditzen zait dibentzat proposatzen dut, eta 10. ate hau kanpokoa kontuan izatea, ez? Hau da pixka bat, hau borradore moduko hau, da grafika, ikusten duzuen bezala eskuz egindakoa, zirri borratutakoa, eta daude 9 ateak eta nazioarteko kanpokoa. Hau,
making of moduko bat da, eta txungunketa egiten dudanean, eta zuen ekarpenak ere jasotzen dituan eta komentariak bideratuko dugu. Hau da pixka bat planteatu duana, 9 ate horiek, 10 kanpokoa, eta ze tentsio sortzen diren gai bakoitzean. Nire asmoa izan da ez oso zehatza izatea, baizik eta daukadan denborarekin, 17 minutu daramagu, beraz bukatzen joango naiz, eta referentzia zenbait, bata International Handbookeko kapitulo bat, Mondragoneko kasua agertzen dela pixka eta aipatu dituan gai horien inguruan, beste publikazio bat makro, meso, mikro pixkat eskalen gaian baten batek interesa izango balu, eta beste hau Europako Horizon 2020, Horizonte 2020-ren inguruan argitaratu zena. Besterik ez, gracias hori ez da beharrezkoa, eta thank you hori uste dut ere, nik uste dut eskerrik asko honekin nahikoa litzatekela. Espero dut Skypeen bidez posible izatea. Hemengo Karina eta Gidori eskerrak eman, hau beren gabe ez litzatekelako posible izango, eta espero dut gauzak teknikoki ondo atera izana. Eskerrik asko.